Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongietorriak. Apirilak 6 dugu gaurkoa ostirala astearen bukaera. Eta gaur zer edukiko dugu? Alde batetik bi elkarrizketa, konkretuki maiatzaren 20an sortzen jaia ospatuko da hemen Iruñan, Antoñuti parkean, eta hori dela eta bideoklipa eta kanta atera egin dute dagoeneko, eta gaur Nafarroako sortzen elkartetik Sergio Iribarren etorriko da, koordinatzailea, eta xehetasun guztiak emango dizkigu ekitaldiaren inguruan. Ondoren, abeslari bat ezagutzeko aukera izango dugu. Abeslaria, konpositorea, pianista, gitarrista, musikari bat. Ainara Zelaieta, Zunbillakoa, gero ezagutuko dugu. Eta elkarrizketak baino lehen, Izaskun Artigasen erreportaia izango dugu. Odei Magoaren magiaz disfrutatzeko aukera izan zuen Izaskunek, elkarrizketatu egin zion ere, eta gero ikusiko dugu ere zenolako elkarrizketa eta magia trukoak egin zituen Odeiek. Eta gero bukaeran artearen ibilbidean, orain Zitadelan mistoen eraikinean, Simon Norfolk argazkilariaren argazki erakusketa bat dago, genozidioa, paisaia eta memoria izenburua duena, eta gero zuek ere ikusteko aukera izango duzue, hori bukaeran. Dena bukatzerakoan emitituko dugu, beti bezala. Orain, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko lehenengo efemeridea 1906 urtean gertatu zen Estatu Batuetan. Humorous barkatu niri ingelesa, Humorous Faces of Funny Faces deituriko labur metraia estreinatu zen, eta marrazki bizidunen labur metraia edo film laburra lehendabizikoa izan zen. 70 urte aurrera egingo dugu orain, bigarren efemeridean, 1973 urtera joanez. Zer gertatu zen? Queen rock musika talde Britaniarrak bere lehendabiziko kontratu profesionala sinatu zuela. Aitziber Iturriarekin jarraituko dugu gaurko titular nagusiak aztertzeko. Arratsaldeon Ainhoa, hauexek dira gaurko gunak utzi dizkigun lerrokoak. Apirilak 6 ditu gaur, ostirala da, eta horrako albiste hauek utzi dizkigu gaurko gunak. Hasteko, Arga ibaiko kasorio isuriari begira jarraitzen dute ingurumen departamentuko zaindariek. Oraingoz, ez dute deus berririk antzeman inguruko floran eta fauna. Menpeakotasuna duten pertsonen zaintzaz arduratzen direnen ehuneko 25 kontraturik gabe ari dira. Nafarroako gobernuak dirua ezarriko ditu kreditutako langileen kontratazioa sustatze aldera. Eta Iruñako udalak euren etxebizitza hutsik dituela salatu du hipoteken kaltetutakoen plataformak. Gainera, Nafarroako hiriburua 224 familia etxebizitza beharra daudela kontratu du plataforma. Eta Iruñako udalaren zentro elkarlaneko guneak 2006 kasu baino gehiagori eman dio aurrez aurreko arreta. Eta 10 artista eta musika taldeek 70 emezortziko sartaminak gogoratuko dituzte musika diska batean. Eta albisteekin bukatzeko gaur apirilak 6, Helpnak eta Mayday Terraneo antolatuta errefuxiatuekiko elkartasun jaialdi izan da zentral aretoan arratsaldeko 7:00 aurrera. Ea zenolako azalak ditugun gaurko egunkarietan, eta Diario de Navarra egunkariarekin hasiko gara. Lerroburu nagusian, Alemaniako justiziak Puigdemont libre uzten du eta altxamenduagatik ez du estraditatuko. Azpian azaleko argazkian Cristina Cifuentes ageri da. Titular honek laguntzen du irudia. Cifuentes kasua fiskaltzara. Diario de Notiziasekin jarraituko dugu. Goikaldean letra lodiz nabarmenduta lerroburu nagusi hau ageri da. Alemaniak Puigdemont aske uzten du eta matxinadako edo erreboltako delitua baztertzen du. Beherago azaleko irudian, independentista bat agertzen da Alemanian espetxearen aurrean askapena ospatzen.
Euskal Hedabideekin jarraitu baino lehenago, goazen gara egunkaria ikustera. Goikaldean lerroburu nagusian, Alemaniak Puigdemont askatzen du eta Llarena doktrina txikitzen du. Azaleko argazkiak berri horri egiten dio erreferentzia. Bertan Puigdemont ikusi daiteke. Esan bezala, komunikabide euskaldunekin jarrituko dugu eta hau da berria egunkarian daukaguna. Gaurko azalean argazki bakar bat dago eta Puigdemonten askapen horri erreferentzia egiten zaio. Titularrak honela dio: matxinada deliturako indarkeriarik ez dute ikusten Alemaniako epaileek. Bekaldean gainontzeko berriak agertzen dira. Lehendabizikoa, Arian atalean, Orbanen babesari adi izenburua duen albistea hortxe dago. Horren ondoan eskuinean kirolari dagokionez, erlojupekoa ongi baliatu du Roglicek lider jartzeko. Eta kultura atalean klasikoa gaurkotzen, gaurkoa klasikarotzen izenburua daukan edukia ageri da. Goazen orain gaurko eta asteburu honetako agendarekin. Gaur eta igandera arte Iruñean bisita gidatuak egiteko aukera izango dugu. Konkretuki 2, Iruña osotara eta Iruñako harresiak izenburua dutenak. Sarrera ezberdina da ibilbidearen arabera. Informazio guztia udalaren webgunean aurkitu daiteke. Gaur arratsaldeko 7etan Mendillorriko Zibiboxean hitzaldia eta erakusketa. Lur azpitik lur azaleratuz. Memoria historikoaren 3. jardunaldien barne sartzen da eta doakoa da. Gaur arratsaldeko 7:30 Zentral Kafe Antzokian errefuxiatuak laguntzeko jaialdia egingo da. Kontzertu ezberdinetaz disfrutatzeko aukera izango duzue, errefuxiatuei laguntzen diezuen bitartean. Sarrerak 10 euro balio du eta joateko aukerarik ez baldin baduzue, laguntzeko aukera izaten jarraituko duzuek, kontu korronte bat dagoelako eta hor diru sarrerak egin daitezke. Informazio guztia antolatzaileak diren Helpna eta Mediterraneoren webgunean aurkitu daiteke. Gaur gaueko 10:30 Burlatako kulturetxean beste kontzertu bat. Blues and Decker musika taldea bere musika eskainiko du eta doakoa da. Bihar gaueko 9:30 Zentral Kafe Antzokian beste kontzertu bat, diska aurkezpen bat, Atlantikos izenburua duen musika taldearen eskutik. Aki Ahora deitzen da diska berria eta sarrerak 15 euro balio du. Eta amaitzeko bihar eta igandean, goizeko 11etan larunbatean bihar eta igandean eguerdiko 12etan, Hilarion Eslaba polikiroldegian Burlatan dastaketak, ikuskizunak eta bar egingo dira apirileko feria ospatzen den bitartean. Doakoa. Goizean lanbroa zerua laino gutxikin egongo da erdi mailako laino eta goi lainoekin. Arratsalde gauean lainoak ugaritu egingo dira eta zaparrada bota dezake, baliteke trumoitxe izatea. Hego-ekialdeko haize ahul bizia ibiliko da, bolada gogorrekin eta oso gogorrekin aldizka. Temperatura maksimoak nahikoa edo nabarmen igoko dira. Larunbatean zerua lainotsu edo oso lainotsu egongo da, zaparrada txiki ertaina botako ditu, maizago egunaren bigarren partean eta arratsaldean. Trumoi ekaitza izan daitezke. Hego osagaiko haize ahul bizia ibiliko da, temperatura minimoetan aldaketarik ez, temperatura maksimoak asko jaitsiko dira.
Igandean giro nahasia, lainoak eta urdinguneak tartekatuz joango dira, baina noiz behinka zaparrada bakanen bat baztertu gabe. Goizaldean oraindik ere lainoak ugariak izango dira, baina goizetik aintzinera ostarte batzuk ere agertuko dira tarteka. Egunaren erdiko orduetan baliteke laino ilunagoak agertzea eta zaparradaren bat edo beste botatzea. Temperatura maksimoak antzekoak edo parte bat gradu altoagoak izango dira. Herriko albisteekin egingo dugu aurrera. Lehendabizikoz, goazen Atarrabiako herriarekin. Atarrabian, hasteko apirilaren 16tik ekainaren 25 arte, emakumezkoentzako mindfulness edo laguntza goiztiarrarekin ere ezaguna den ikastaroa egingo da Atarrabiako kulturetxean. Jakintza eta ariketa mota hau estresa murrizteko eta norberak bere burua hobeto zaintzeko balio du. 10 euroko prezioa du eta inskribatzeko 012 telefonora deitu behar da apirilaren 12 arte. Bestalde, Atarrabiarekin jarraituz, apirilaren 19tik ekainaren 7 arte, kulturetxean ere emakumezkoei zuzendutako beste ikastaro bat egingo da. Sexualitatea eta ahulduntzaren ingurukoa izango da, Mandraka emakume elkarteak eta baita berdintasun zerbitzuak, udaleko berdintasun zerbitzuak antolatuta. Adin guztiendako izango da emakumezkoentzako esan den moduan eta izena emateko epea apirilaren 12an bukatuko da. Inskribatzeko edo izen emate hori egiteko 012 deitu behar da eta honek ere 10 euroko prezioa du. Udalak zerbitzuan izetarako ofiziala izateko aldi baterako kontratazioaren bidez zerrenda osatzeko deialdia egin zuen pasaden hilabetean, martxoan, frogak egin ziren ere, eta azterketa hoien emaitzak, behin-behineko emaitzak, ikusgai daude dagoeneko udalaren web orrian. Alde batera utziko dugu Atarrabia eta Zizurrekin jarraituko dugu. Zizurren 2018 urteari dagokion ibilgailuen zirkulazioaren gaineko zerka eta pasabide tasa ordaintzeko epea irekita dago eta apirilaren 16an bukatuko edo amaituko da. Borondatezko epeari buruz ari gara, denbora hori pasa eta gero ordainketa egin ez baldin bada, zerga kobratuko da gainkarga batekin. Informazio guztia udalaren webgunean aurkitu daiteke. Zizur nagusian festetan normalean egiten den bigantzen askatzeari buruzko herri galdeketa gauzatu zen eta ezezkoak irabazi egin du, botuen 50%. Zizur ere alde batera utziko dugu eta Iruñarekin bukatuko dugu gaurko Iruñerriko albiste hauek. Jendeari zabalik egon den urtebete honetan, zentrok partaidetzari buruzko informazioarekin lorturiko 2600 kasu baino gehiagori eskaini die arreta eta elkarteen 621 kontsulta tekniko jaso ditu. Honez gain, ahulduntze eta partaidetzako udal eskoletan 800 lagunek eman dute izena eta hiruhileko edo hilabeteko honetako ikastaroetan izena emateko epea irekita dagoia da. Bestalde, Iruñarekin jarraituz, udalak irabazi asmorik gabeko erakundeei zuzendutako diru laguntzen deialdia egin du. Berdintasun eta LGTBI eskubideen aldeko formakuntza proiektuak bultzatzeko edo sustatzeko. Diru kopurua 20.000 eurokoa izango da eta eskaerak apirilaren 17 arte aurkeztu daitezke. Bestalde, bihar asteburuan larun batarekin Iruñeako martxa nordikoak hasiko dira hiriko ibilbide ezberdinetatik. Ariketa fisikoa egiteko helburuarekin
apirileko eta maiatzako asteazken eta larunbat guztietan egingo dira. Apuntatzeko lekuak daude oraindik eta 012 telefonora deituz gauzatu daitezke izen emate horiek. Joaquin Maia Musika Eskolak ikasle berriak aurreinskripzioa egiteko epea apirilaren 11-tik 20 arte irekiko du. Izen emate denbora hori pasata ekainaren 14ean zozketa egingo da. Zirko ikuskizun batek zuzeneko musikak eta keinu bidezko antzerkiak agurra emango diote Aste Santuko oporretara Zibibox sarean. Hitzordua gaur izango da arratsaldeko 6etan Iturramako Zibiboxean eta sarrerak 3 euro balio du. Gaur arratsalderako aurreikusi diren haize bolada gogorrak direla eta udaltzaingoak kontuz ibiltzea gomendatzen du. 70 km/orduko abiadura baino gehiago izatera ailegatu daitezke haize bolada hoiek eta aholkuen artean etxeko kanpoaldean edota kalean haizeak mugitu ditzazkeen tresnak kentzea dago, esate baterako aulkiak edo loreontziak. Gainera, kotxean ibiltzen baldin bagara, baldintza txarretan dauden eraikinen ondotik ez pasatzea aholkatzen da. Baita aldamioetatik, zuhaitzetatik edota gabietatik urruntzea ere. Aurrezitzailea ingeleran espezializatua behar da Iruñan, astelehen astearte asteazkenetan goizeko 9:00 11:00 Kurrikuluna bidali info@guarderia-anjos-pamplona.es helbidera. Telekomunikazio zerbitzuak eskaintzen duen denda batek saltzaile bat behar du Iruñan. Lanaldi erdirako goizez urteko soldata gordina 7.000 euro. Interesatuak bidali kurrikulunak rrhh@logikaline.com helbidera. Lorategi mantenimendurako langilea behar da, errepide bazterretako eremuak biribilgunetan desbrozeak, kimaketak, garbiketak, tratamentuak emateko. Lanaldi osorako goizez eta arratsaldez. Interesatua bidali kurrikulunak selekzion cpn@navarra.es helbidera. 2 autobus gidari behar dira Iruñan, kurrikuluna bidali 2018konduktor@gmail.com helbidera. Administraria behar da Iruñan, lanaldi osorako aste batez ordutegi jarraian bestea goizez eta arratsaldez. Ikasketa maila goi mailako administrazio zikloa. Interesatuak kurrikuluna bidali admin@suner.es helbidera. Biltegi antolakuntzarako langilea behar da lanaldi osorako. Kurrikuluna bidali almar2805@hotmail.com helbidera. Burdingintza enpresa batek mantenimendu lanetarako teknikaria behar du Iruñan, lanaldi osorako txandaka goizez edo arratsaldez. Kurrikulunak bidali naiara-gidoia-kanbra@randstad.es helbidera. Adinekoekin lan egiteko langileak behar dira, beharrezkoa osasun arreta formakuntza erdi mailakoa edo baliokidea, ordezkapen kontratuarekin. Kurrikuluna bidali trabajaconnosotros@soleraasistencial.es helbidera. Ibilgailu tailerra mekaniko bat behar du Iruñan, lan ordutegia 8:30 ordu1:30 eta arratsaldez 3:30 6:30. Kurrikuluna bidali sara.guillen@randstad.com helbidera. Nazioarteko garraiorako 4 gidari behar dira Noainen. Kurrikuluna bidali ofertasbi@navarra.es helbidera. Arraindegi saltzailea behar da Iruñan, kurrikuluna bidali victor@victorpescados.com helbidera. Telefonia denden koordinatzailea behar da Iruñan, kurrikuluna bidali rrhh@redchain.es helbidera. Gaia jarriz, koordinador tiendas. Ibilgailu elementuren ordezkatze piezak egiten dituen enpresak kalitatea zaintzeko teknikaria behar du Iruñan. Kurrikuluna bidali selekzion@ain.es helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera.
Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteve.